Udabarria da, eta sagarrondoa pinportaz bete da. Zorioneko gara, labairuk bere jardunean naturaren bideari jarraitu deuzalako. Pinportak lorea dakar, eta loreak sagarra. Hau da, loreak ez da ukatu behar pinporta, eta sagarrak ez da ukatu behar lorea. Eta holan, naturaren gurpilean, labairuk bikain amaitu da urte zaharra. Eusko Jaurlaritzaren urrezko bikain ziurtagiria eskuratu dauta. Euskera Batzordeak landutako jardunbidearen ostean, zorionak labairu. Iazko gure jarduerari jagokonez, garrantzi handia emoten deutzagu Bizkaiko Foru Aldundiagaz eta Eusko Jaurlaritzagaz batera lantzen dugun hitzarmenari. Eta hori berretsi egin dugu beste 4 urteko alkarlanerako. Hitzarmen horren bitartez, babesten dan egitaraua, Bizkaierea jagoon eta zabaltzeagaz lotuta dago. Eta gure hiztegia eta gramatikea dira horren ardatz. Bide horretan, barrikuntzalez aurkeztu behar dugu gramatikea sarean jarri izana. Orain dela urte asko liburuetan argitaratutako edukia, gehi handikona landutakoa, danna batera eta erraz erabilteko moduan dago orain edonoren eskura. Horregaz batera, hiztegian lanean jarraitu dugu. Hainbat eduki barri ekarri dugu, geure urreko hizkerea jasota geratu daiten. Azpimarratzekoa da, erabiltzaileek egiten deusku esan ekarpenak, oharrak eta zehaztasunak gure edukien iturri gisa. Bizkaieraren ataria egitasmoan dagoz eduki guztiok batuta. Hizkuntzari buruzkoak, ondarekoak eta eurokaz lotutako barriak, jarduerak, jardunaldiak eta abar. Zerbitzuetan, irakaskuntza arloan ABek ezarritako euskera mailak irakasten egin dugu ahaleginik handiena. Gure ikasleak batez be titulua aterateko azterketak prestatzen etorri ohi dira, baina gaur egun ez dira gure ikasleen gehiengoa. Hortik aparte, oso esperientzia ederrak daukaguz, bai Peñaskal Fundazioan, bai Otxarkoagako lanbide eskolan, jatorri askotako gazteei euskerara aurreratzeko lehenengo saioak emoten. AISA, deritxon programaren barruan. Horrez gainera, IBAP eta IRALE erakundeetan be, hainbat eskola emoten doguz, birziklatzeko saioak zein gai zehatzei buruzkoak. Bestalde, enpresetan, euren normalizazio planaren barruan, behar ginen preminetera egokitutako irakaskuntza dugu beste esparru garrantzitsu bat. Holango eskolak euren beharlekuan bertan emoten deutzeguz. Irakasle talde handia dabil zeregin horretan, didaktikariaren gidaritzapean. Izan be, ikastaro eta eskola mota asko bezeroaren beharretara moldatuta egiten dira, jakintza mailara edota ordu kopurura egokituta. Itzulpen arloan behargin bik diardue jarraian. Eta zerbitzua, kanpoko laguntzaileak osatzen da. Era guztietako testuak itzultzen eta zuzentzen dira. Administraziokoak, museo eta komunikazio enpresetakoak, zein bestelako zerbitzuetakoak. Gaur egun, itzulpen automatikoa gerota gehiago erabiltzen da, baina haren emaitzak egunetik egunera hobeak izan arren, badago bai zuzendu behar ederrik asko. Lan arloan euskera sustatzeko normalizazio planak egiten dira. Eta guk, hainbat entidaderi eskaintzen deutzegu zerbitzua. Enpresa publikoei, zaintza arlokoei, gobernuz kanpoko erakundeei. Plan horren bitartez, bai barrura begira, bai euren bezeroei begira, euskera gehiago eta hobeto erabilteko pausuak eta jarraipideak emoten jakez. Euskereak aurrera egiteko arlo guztiz beharrezkoa da hori. Ikasketak euskeraz egiten dabezan ikasleek lan eremuan modu naturalean hizkuntza bera erabili ahal izan daien.
normalizazioko teknikari moduan jardun gura daben profesionalak prestetako beren beregiko ikastaroa egiten dugu urtero. Horko ikasleak gure lan poltsara doaz zuzen. Herri kulturaren eta ondarearen arloan lan ederrak egin ditugu aurten be. Nabarmenena, emakumeak herri kiroletan ikusentzunezkoa da. Durangoko azokaren irudienean aurkeztu zana. Aurretik, ondarea eta andraskoak batzen dituen beste lan batzuen jarraipentzat hartu beharreko egitasmoa da. Gure ondareari zabalkundea emoteko, astero etnografia atalak blogean artikulu bat argitaratzen jarraitu dugu. Zeregin horretarako, ahalik eta laguntzaile sarerik handiena batzen saiatzen gara, Euskal Herri osoko gaiak lantzeko. Urte osoan egindako artikuluetatik 12 aukeratuta, urtero gurean ze berri, zaharrak berri bildumea argitaratzen dugu. Eusko Jaurlaritzak ondare inmaterialaren inventarioa egiteko ardurea hartu dau, eta hori jarri dau hurrengo urteetarako helburutzat. Lehenengo eta behin, zer daukagun ezagutzeko eta gero daukagun hori zabaldu, ezagutu aso eta babesteko helburuagaz. Aurten, bide horretan, Bilboko Elizbarrutiaren monumentuen katalogoa osotzeko ondare inmaterial erlijiosoa batzeko plana egin dugu. Aurrerantzean beraz, ondare inmaterialaren inventarioa izango dugu langai. Aldi berean, Bilboko Euskal Museo Barriak ateak zabaltzen dauzenerako, euren ondasun materialen esan nahi inmateriala azaltzeko bideo laburrak prestetan diardugu. Horrez gainera, herriz herribe bagabiltz lekuan lekuko ondarea aztertzen eta zabaltzen. Kasurako laukizen, mentxaketa auzo eskolearen mendeurrena dalata, ikusentzunezkoa prestau deutzagu. Galdakaoko kanguren menditaldearen 80. urteurrenerako memoria gisa emaitza bikotxa prestatu dugu, ikusentzunezkoa eta liburua. Batean eta bestean lotura zuzena izandako barriemoileen testigantzetan oinarritu izan gara, bizi esperientziatik urreko gaiak izan diralako. Busturiako Aspeko Andramari Eleizearen ganeko ikusentzunezko monografikoa ostera, ondarearen Europako jardunaldietarako egin zan. Eleizeagaz lotutako hainbat arlo jaso ziran, kasu horretan adituen bitartez batez be. Barrikuntza moduan, Bilboko udalarentzat, DBH-ko ikasleei Gabriel Arestiren bizitza eta lana ezagutzen emoteko erronka jokoa prestau genduan. Eta egia esateko, jokoaren metodologia guztiz onuragarria suertau zan. Ikasleek taldeka erronkak gainditu beharre bezan, eta bata besteaga solgetan iaia igarri barik ikasteko bidea emoneltzien. Bilboko ikastetxeetan dinamizazioak eskaini ziran, metodologia horretan trebatutako monitoreak egiteko, eta 40 saio inguru eskatu ebezan. Esperientzia ederra benetan, bai horixe. Arlo honetan, beste proiektu batzuk be egin izan dira. Derioko baserrien katalogoakaz beste ale bat gehitu deutzagu izena eta izana bildumeari, dagoeneko 7. Bedian, herriko argazkien katalogazioa egiten hasi gara. Eta Urdulizen, ikusentzunezkoa prestau dugu, ibilbide bati jarraituta herriko ondarea aperatza erakusteko. Lan guztiok beste erabateko kolaborazioak, zereginak eta zabalkundea emoteko bideak ekarri dabez. Herrietan hitzaldiak, laukizen eta sopelan kasurako, jardunaldietan parte hartzeko konbiteak, unibertsitateko ikasleei hitzaldiak emotea eta abar. Aurten, literaturan be emaitza ederrak sortu ditugu. Idatz eta Mintz aldizkariaren ale 2 argitaratu dira, urteroko maiztasunari jarraipena emonda.
Zornotzako udalaren Santi Onaindia bekaren azkenengo emaitzabe argitaratu dugu. Lourdes Iriondo bideurratzaile izenekoa. Egileek Lourdes Iriondok haur literaturan eta kantagintzan egindako lanak zehatz batu dabez ikerketa horretan. Euskaltzaindiagaz daukagun hitzarmenaren barruan beste lan bi garatu doguz. Angel Ugartebururen Egan eta Jare kontakizun biografikoa. Eta Jose Mari Rementeriaren Gipuzkerazko dotrinen katalogoa. Hau dan hau egiteko 40 behargin izan ditugu. Euren konpromisoari esker lortu dugu egitasmo guztioi erantzutea. Lanbide batzuk geure egoitzetatik kanpo beteten direnez, batzuetan gatxada alkarrega sartu emona eukitea. Horregaitik, beste talde lan batzuk gora bera, urtean birritan danok batzen gara egitasmoen eta erakundearen martxaren barri jakiteko. Eta horrez gainera, formazio saioape egiten doguz, alik eta gehienak alkartuta. Kanpora edo gizartera begira, hainbat erakundetan parte hartzen dugu. Bilboko eta Aldundiko aholku batzordeetan kasurako. Itsas Museoagaz, Euskaltzaindiagaz eta Bilbozarra Euskaltegiagaz kolaboretan dugu euren lehiaketa eta jardueretan. Tartean, aitortzak behartu ditugu. Lehen esandako bikain ziurtagiriaz gainera, Berriatuko Goikolau alkarteak gure ondare arloko lana aitortu euskun, eta Javier Kaltzakortari urrezko luma emonelzien Bilboko liburu azokan. Komunikazioari begira, sareetan alegin handia egiten dugu gure barriak emoten eta horren eraginez, zabalkundeari begira, gure lan arloek beste erabateko kolaborazioak ekarri dabez. Esaterako, aldian gure egitasmoen barri emoten dugu Bizkaia irratian eta Euskadi irratian. Bigarren horretan, Akaitze Kamiroagak udan kolaborazio jarraikoa egin eban herrietako jaiei buruzkoa. Eta gure ikusentzunezko batzuk, gaur egun EITB-ko ETB-on, Primeran, Guau eta Makusi plataformetan argitaratuta dagoz. Era horretako zabalkundea guztiz onuragarria da guretzat. Kaipora. Horrez ganera, gogoeta estrategikoa egiten hasita gagoz. Datorren urtean, 2027an, Labairu Fundazioak 50 urte beteko ditu. Eta aurrerantzerako, etorkizunerako zelango erakundea gure dugun, marrazten gabiz. Zer izan behar dan, gizarteari erantzuteko bere behar izanetan. Labairu sortu zaneko misioa, helburuak eta abar, indarrean ikusten doguz, baina behar dugu erakunde bat ondo txertatuta eta ondo egokituta bere gizartean. Eta hori da gure helburua hemendik eta 27ra heldu arte. Gure sagarrondoa loran da frutua emoteko gertu.